Lesoko ikastetxetik, Idoia Fraile, irakasle eta HNAT dator eta Olatz Aldabe berarekin zuzendaria dena. Azalpen edo, aurkezpentsoa egiteko beraiek hasieran idatzitako testotxo hori erabiliko dut, bai? Beraiek Lesoko ikastetxeko gurasoen batzordearen esperientzia azaltzera datoz eta beraien hezkuntza komunitatea erlauntzarekin parekatzen dute. Eta, saioaren laburpentsoa irakurriz aurkeztuko dut beraien saioa. Leso herri eskola erlauntza bat da. Erlauntzak ahatik bizirango badu, bertako partaide diren erlemota desberdinen taldelana eta implikazioa ezinbesteko ditu. Gurasoak berriz lili ditugu. Ideia nagusia honako hau genuke. Nor bere etxean elikatzen da, maitasunez elikatu, bakoitza bere hizkuntzan elikatu, baloreetan elikatu. Gero alabaina, erlauntza berean topo egiten dugu. Goazen ba, Lesoko erlauntza hori ezagutzera. Egunon, guri onera etortzea galdetu zigutenean, iduritu zitzaigun Idoia eta ni etortzea hankamotz gelditzen zela, ez? Gure euskera talaia ezagututa. Ez dakit entzuten den. Entzuten da, bai. Piskat gertu xo. Hori, orduan, iruditzen zitzaigun hankamotzela euskera teknikaria eta zuzendaria bakarra etortzea gure realitatea ezagututa. Horretarako bideo bat egin dugu, baita ere 10 minututxoko bideo bat, ikusi eta gero pixka bat sakonago edo esplikatuko ditugu gauzak. Hauain bai? Zakat pulsuan ikola biltzeko. Euskera talaia Lezo herri eskolan euskeraren erabilera sustatzeko sortu genuen taldea da. Bertan 3 talde eragile gabiltza elkarlanean. Alde batetik gurasoak, beste aldetik irakasleak, eta azkenik zuzendaritza euskera batzordearekin bat. Hasieratik argi genuen ezin genuela ikasleengan bakarra eragin, baizik eta eskola komunitate osoarengan lortu behar genuen eragin hori. Euskera talaiatik eskola erlauntza moduan ikusten dugu. Gurasoak liliak dira, irakasleak erlemandoak, zuzendaritza taldea euskera batzordearekin batera, erle erreginak, eta ikasleak noski erle langileak. Zuek negozio banatzeko labainekin puskatu, ontza batzuk egin eta gero txupatu. Ze berez hau barruko dena beudekiten dute. Bai, hau argizaria da, hau den argizaria litzake. Eta barruan dagoen likidu hori ez dira. Zuzendaritza euskera batzordearekin batera erle erregina gera. Eta beraz gure lana proiektu hau dinamizatzea eta kudeatzea da. Iristen zaizkigun proposamenak, ideiak, hobekuntzak, horiei heldu, kudeatu eta azken erabakiak hartzearena. 2014an hasi ginen lorategia loratzen, eta 2015an sortu genuen euskera talaia. Urte guzti hautan ekintza pila entzugu.
Guraso eta haur txantxariekin dantzan eta beste ibili gara. Urtarrilan jaio dena, zutitu daria, otsailean jaio dena, zutitu daria, santo, santo, kalaguna agurtuz, agur, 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 itxaron, geli egon. Uztailan jaio dena, zutitu daria, abuztuan jaio dena, zutitu daria, santo, kalaguna agurtuz, agur, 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 itxaron, geli egon. Guk eusle programa egin dugu. Eta institutuan eziz proiektua egingo dugu. Gurasoak ere ez gaude geldirik. Urtero, guraso tailerra burutzen ditugu. Euskara jakin ala ez, modu erakargarri eta praktiko batean euskarara hurbiltzeko asmoz. Nik lantegi hauetan parte hartzen dut. Aurrekin, etxean edo parkean, euskaraz jolasteko hainbat jolas ikasi ditugu. Txalo egiten duna, horixe bat kontuna, txalo egiten duna, horixe bat kontuna, zuzuzuri mimi, bai, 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 ez, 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 zuzuzuri mimi, bai, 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 ez, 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 txalo egiten duna, kanporatuta! Gu euskaraz jolasten aritzen gera. Gure erletxoak elikatzen ditun Lilia, Gloria gea, eta hortan nahi gea. Lezorri eskolan eta Lezo institutuan, gure erletxoek ez ugari eman dezaten aleginean. Eskolako eta herriko txoko guztietan euskara ozen entzun dadin lanian. Gure eskolako erlauntze honetan daukagun beste lantalde bat erlemandoena genuke. Erlemandoak irudikatuko luke irakasleria, eta zergatik, zer dela eta irakasleak erlemando bilakatuk, bai zuzen ere, erlauntza batian, erlemandoek parte hartzen dutelako beharra dagoenean bakarrik, beraien eginkizuna baita, erle erregina estaltzea, gero arraultzak errunditzan, erlauntz baten bizi iraupena ziurtatzeko, ezta? Beraz, erlemandoen papera ere ezinbestekoa erlauntz baten bizi iraupenerako. Eta jakina da irakasleon eginkizuna ere horixe bera dela. Irakasleok aurraren ondoan bide lagun izan behar dugu, bidea elkarrekin egin, eta haiek gure aur gaztetxo horiek beharra sentitzen duten neurrian bakarrik parte hartu. Baina hau nola ulertzen da hizkuntzari dagokionean, eta kasu honetan euskarari dagokionean? Gure betekizuna, biztan da, aurra motibatzea genuke. Erakutsi behar diogu euskara zeinen ederra den eta zenbat balio duen. Balio duela jolaserako, balio duela kanturako, harremanetarako. Balio duela etorkizunean unibertsitateko ikasketak edo dena delakoak egiteko. Balio duela gerora lan munduan arrakasta izan dezan. Eta balio duela biztanda norberarentzat. Norbere pentsamendua garatu eta arrazonamentuan sakontzeko, ez da? Beraz, irakasleon funtziorik nagusiena hoixe dugu. Motivazio hori kutsatzia. Guri euskarak sortzen digun bizi pox hori gure txikiei neskamutikoei transmititzea gure egunez eguneko jardun horren bidez. Baina tarteka irakasleok jakin behar dugu egunez eguneko lan hori eteten ere, biztanda planifikazio baten barruan. Baina aurrari tarteka eskatu behar diogu hausnar dezan eta denbora hor gelditu. Kukiaz esaterako gure hizkuntza normalkuntza proiektu egin genunean, 4 urtez goitiko aur guziei parte hartze aktiboa eskatu genien. Eta besteak beste inkesta luxe bat zabaldu genien, luzatu genien, baina honako galdera luzatu genien. Esan genien, zuk zer egingo zenuke gure ikastetxean euskara gehiago erabildezagun. Ekarpenak ederrak egin zituzten. Baina guretzat garrantzitsuena ekarpena berak baino beste zerbaitek balio handiagoa du. Haur batek ikusten baldin badu bere hitzak irakasleak jaso egin ditula, idatzi,
Eta plangintza baten barruan, gero beste gelako hainbat egoeretan berrerabili egiten ditula, berak erabilitako hitz hoiek beroiek, pox hartzen du, bere lana balioztatua sentitzen du. Eta hori da gure helburua hain zuzen ere, parte hartzeko aukera eskaini diogun momentutik, gero proiektu horren erantzule bihurtu baita gure aurra. Eta hori zen gure xede nagusia. Irakasleokin hori xebera gertatzen da. Irakasle hori ere eskatu zitzaigun parte hargenezan eta ekarpenak egin genitzan gure hizkuntza normalkuntza proiektu horretara. Eta gero ikusi genuenean guk erabilitako gure ahotarik ateratako hitzoiek beroiek hor islatuta zeudela, lantaldea sendotu egin zen. Eta irakasleriari sortu zitzaion ilusio bat euskararen inguruan lan egiteko. Gure proiektua ez da ponpoxoa, gure proiektua ez da ederra, baina guretzat baliagarria eta aberatsa da. Gure estamentu desberdinetako parte hartzaileen hitzak zuzenean jasotzen ditulako. Bueno, esan diate, Idoiak esan du ez dela jan behar, inbar dela txupatu, goxoki bat bezala. Nahi? Hau dena aurrera eramateko ezinbestekoa izan da esfortzu ekonomiko garrantzitsu bat. Eta hortan lagundu digute, bai Lezoko udalak, bai hezikuntza guraso elkarteak, eta baita ere Lezo herri eskola berak ere. Beno, Jaizkibelko talaian ez dibila, ez da. Bideoan ikusi dugunaren harira jarraituko dugu orain pixkat azalpen zehatzagoak emanez. Beno, gure ikastetxeak aterpe berria du, eta egitura zurezkoa du. Izan ere, Lezo herri eskola erlauntza bada. Hala, sabaiak entzen baldin badiozu eta eskuetan hartzen baduzu, makurtu eta abaraskari begira jartzen zarenean, konturatuko zara barrukoa gelasketan antolaturik dagoela. Badira polen gelaskak, badira ezti gelaskak, arraultzak, larbak, denetaik bada, baina garrantzitsuena da, gure eskolan ez dagoela inoren gaindi eta denok dugula denon beharra. Izan ere, talde lanean funtzionatzen baitugu gure egunerokotasunean, eta hori da gure lanaren ardatz nagusia, ez da, talde lana. Oan pixkate bideoan ikusi dugu, baina zehatzago esplikatuko izuegu gure erlauntz horren barruan nortzu bizigaren. Begira, batetik dauzkau, 486 erle langile jakina hoiek ikasleak genituzke, ez da? Bigarrenik, Lezo naiz Donibaneko kaletan barrena liliak ditugu, loriak, kolore, forma, usain desberdinetakoak. Eta honezko zuetako norbait pentsatuko zuen, erliak eta liliak eta erliak elkarren beharra, ez da? Bai, alaxen da. Erliak jakina da, loria behar du elikatzeko, baina eraberian loreak ere erlearen beharra polinizaziorako eta ugalketarako, ez da? Sinbiosian ditugu bilak, gure aurrak eta ikasleak bezala. Horregatik aukeratu genitun irudi bilak. Baina ideia nagusia lehen aurkezpenean esandako horixe bera genuke, ez da? Erleek, biztanda, nektarra zurrupatzen dute loretatik, ez? Beraz, nor bere etxean elikatzen da. Maitasunez elikatu, baloretan elikatu, eta baita hizkuntza jakin batean elikatu ere, ez? Gero alabaina denok erlauntza berean topo egiten dugu, ez da? Beno, 3. taldekideak erlemandoa genituzke
bideoan ikusi dugun bezala, irakasleria ordezkatuko luke. Gure kasuan 55 ginake. Eta azken taldian, hizkuntza normalkuntza proiektuaren gidaritza lanetan jardun duena, Erregina. Hoxe izango litzake zuzendaritza eta euskara batzordeak elkarlanean osatutakoa. Baina gaurko gain nagusia gurasoen ingurukoa dugunez, orain olatzek zehatzago Lililei buruz hitz egingo dizue. Gure errealitatea, beste herri askotako errealitatea bezala, aurrak jolasean eta libre daudenean beraien kabuz, euskeraz aldian eta gutxigo egiten dutela, edo, ez dakit aldian eta gutxigo, baina gutxi xamar bai. Kezka hau guk eskolan beti izan dugu, pentsatzen dut herri gehienetan eta eskola gehienetan bezala, baina gurasoek ere bazuten kezka hau. Bakoitzak bere etxean parkean edo zeukan bere kezka, baina 2014ean guraso talde bat etorri zitzagun eskolara beraien kezka hori plazaratzera. Horrekin ez idoia, ez ni, ez ginen orain gauden postuetan, baina orduan guk berandu isago hartu dugu hau, baina buelta bat eman zioten eta erabaki zen euskera talaia sortzea. Euskera talaian, esan dugun bezala, parte hartzen dute guraso talde batek, zuzendaritza taldeak, irakasleek eta normalkuntza euskera batzordeak. Hasieran 10 bat guraso biltzen ziren, hilean behin edo, eta behartzenean gehiagotan ere bai. Gero ja, bere egitura propioa hartzen eta zehazten hasi zen. Momentu honetan, 25 guraso inguru biltzen dire, irakasle guztiek parte hartzen dute, ikasleek ere bai noski, euskera batzordeak eta zuzendaritzak ere parte hartzen du talde honetan. Gero, aparteko talde hauen lotura egiteko, bilerak egiten ditugu, harremana bi aldetakoa da, bai? Eta loturak egiteko elkartzen gera normalkuntza teknikaria, bi guraso, euskera talaian dauden bi guraso eta ni. Orduan hor, beraien proposamenak ekartzen dizkigute eta guk gu egiten ari gerenaz informatzen ditugu edo beste proposamenak edo azkenean talde elkarreragile bada. Beraiekin, ez dakit bilera formalak urtean 3 edo horrela egiten ditugu, baina emailez, telefonoz eta parez pare ere egunero topatzen gera beraiekin eta egunero gabiltza izu atzo behar, orduan harremana oso estua daukagu. Guk talde lanean aritzeri garrantzia handia ematen diogu. Bai euskara talaian, bai eskolan, eta horrela funtzionatu nahi izan dugu. Horregatik, HNP-a egin genuenean, informatu genituen bai gurasoak, euskara talaiako gurasoak, bai udaleko teknikaria, bai iruditzen zitzaigun denak jakin bazutela gure proiektuaren, denak zirela gure proiektuaren parte. Gero, pixkat, euskara talaiak ze funtzio edo ze lan betetzen dituen, nahiko konkretuki esango ezkizuet, gurasoentzat EBT taldeak, EBT taldekoek antolatuta edo, euskara sustatzeko tailerrak burutzen dituzte. Orduan, urtean 3-4-5 tailer egiten dituzte, talde honekin, bai? Gero, aurrezkuntzako ikasleekin jolasgaraiko dinamizazioak antolatzen dituzte. Aurrezkuntzakoek egiten dituzte abestiak batez ere, lehenengo zikloko eta bigarren ziklokoek jolasak ere. Beraiek bere kabuz daudenean ere, euskara erabiltzeko ohitura hartzeko. Gero, beste lana da, erreginekin edo, elkarlanean ibiltzea, eta bitarte ekonomikoak lortzea, bai? Hori bai udaletik eta guraso elkartetik ere etortzen zaigu eta eskola beretik. Baita ere liburaren astean, txikiekin ipuin kontari biltzen dire eta beraiek HNP-aren inguruko ekarpenak ekartzen dituzte baita ere. Hori pixkat idoia kontatuko dizue ekarpenen inguruan pixka bagaiago. Motxa.
lehen ikusi dugun bezala, HNP-an ekarpenak dituzte, bai, ikasleek, irakasleek eta gurasoek ere bai. Eta hain zuzen ere, hainbat ekarpen egiterako orduan, 3 taldeak bat etorri dira, baina beste hainbat kasutan berriz, talde batek bakarrik egin du, adibidez. Ikasle talde batek esan zuen, era divertigarriago batean ikasi nahi genuke euskara. Eta horrekin, jakina, bat etorri ginen irakasleak, eta gurasoek ere ideia horrekin bat egin zuten. Eta hori gure HNP-an idatzia geratzen da, ekarpen bakotxa nork egina den. Gurasoek egin zizkiguten, ekarpenak esan genezake 11, baina gaur 3 baino ez ditut aipatuko. Lehenbiziko bat izan zen, gelako guraso bilera orokorrak egiten dituzutenean, parte hartzen duen irakaslearen baitan euskerakiko daukazuen jokabidea oso bestelakoa da, edo behintzat aldatzen da zerbait. Izane askotan, biztan da, gurasoek aurrak bat baino gehiago izaten dituzte, eta guk teorian hainbat puntu euskararen inguruan adostuagatik gero praktikan etzen ala gertatzen. Beraz, gai hau gurasoek xaxatu zuten eta guk hori klaustro batera eman genuen. Klaustro bat hartu genuen osoki horretarako horri buruz eztabaidatzeko. Eta ondorio bezala ateratzen, aurrerantzian geletako guraso bilera orokorrak euskara hutsean egingo genitula proiekzioak gazteleraz izanik. Hoi izan zen ondoriotako bat. Beste ekarpen bat izan zen, gure aurrek darabiltzaten agendak elebidunak dira, eta elebakarrak izan daitezen eskatzen dugu. Hoi ere gauzatu dugu. Eta 3. ekarpen bat bada, familia euskaldunek eskatu dute, zirkularrak euskara hutsean izan daitezen. Eta hau aurtengo eginkizunetako bat dugu, ezta? Hauek 3 ekarpen nabarmentzekoak. Ikuste duzute, ekarpenak direla xume-xumeak, ikastetxe guztiek dauzkagun kezka berak. Baina guretzat garrantzitsuena da, ekarpena berak baino garrantzia handiagoa du, gurasoek hitza dutela, foro bat badute. Eta orduan, beraiek sentitzen dira ikastetxen parte bat direla, entzunak direla, eta guk eraberian ere hurbil dauzkagunez, ikastetxeetan egiten dugun lana beraiei jakinarazten dilegu eta sentitzen dute benetan ikastetxe euskararen inguruan lanean ari dela. Eta hori ere oso importantea da, ez da? Orain, pixkat, ondorioak aipatuko ditugu askar. Ondorio nagusiena, ez dela bakarrik lortzen da, ez? Esan dugun bezala, lantaldeari garrantzia handia ematen dugu eskolan. Eta orduan denei ematen diogu hitza, orduan partaide sentitzen dire eta erantzule sentitzen dire. Guk ere zuzendaritzatik horrela jokatzen dugu. Bai, 2. ondorioa genuke, guk ikastetxe batean benetan baliagarria ikusten dugula euskararen inguruan lanean ari den talde bat jardutea. Ez guraso kopuru handia dagoelako bere baitan, baina beraien hitzek pisu handia dute. Lanean ari dira eta ikastetxeko profesional orok ikusi egiten du lanean ari dela. Gainera beste mota bateko ekarpena egiten digute, ez da, horregatik. Bestetan gertatu izan zaiguna baitere da, guk pentsatuta lan txikia eskatzen genuela, lan txikia egiten genuela, irakasleek aprezio handiarekin hartu zutela, ez? Adibidez, banakako inkestak eskatu genizkien, betetzeko eskatu genizkien, batzuek pozik intzuten, beste, egin behar zelako egin zuten, baina gero guk horren devoluzio egin genuen klaustro batean. Eta orduan eskola guztiko ikuspegia lortu zuten, eta nik uste dut nahiko harritua galditu zirela, beraien lan txiki horrekin zenbateinoko ekarpenak egin altziren, ez? Beste ondorio nagusitako bat, Euskara Batzorde sendo bat lortu dugula gure ikastetxean. Eta ikasturte hasieran iazkoan ari naiz, 6 lagunek osatzen dugu Euskara Batzordea, eta 6 berria ginen. 6 eraberian, alabeharrak eraman gintuen Euskara Batzordera. Esan nahi dut, gainerako batzordekidek aipatu zuten, bestelako batzordetan lekurik etzelako jo zutela gure gana. Eta nire kasuan, zeregin honetarako hautatua izan nintzenez, hoxe behartuta edo egoerak ala suertatuta ekin genion lanari, ez? Ikasturtea bukatu genuen ordia esanez, 6 lagunek errepikatzeko asmoa genuela.
Beraz, gure ustez, gauza txikiakin ditugu, baina nola lortu dugu honen arrakasta, ez? Jo, izugarri zaindu dugu talde lana, denai eman diogu gure arteko bileretan hitza, denak entzun, elkarri entzuten jakin dugu. Eta gero, klaustro batean, zerbait aurkeztu behar genuen aldi oro, 6 lagunek era orekatu batean hitz hartu dugu. Orduan, gainerako irakasleek komentatu digute, Jose talde irudi politia eman dugun, ez? Orduan, nik uste ikasleekin gertatzen den bezala, partaide izateko aukera eskaini zaigun momentutik, guk eroni ere erantzule bilakatu gara, eta guk uste dugu hortxe dagoela kako nagusia, ez? Talde baita ere, esan bezala ikas komunitateko partaide guztiei eskatu genizkien beraien ekarpenak, eta ondorioz denei ere eman genien emaitzen berri. Bai irakaslei, bai gurasoei, udal teknikariari, eta aurten tutoretza saioetan ikasleekin lantzeko asmoa daukagu, orduan aurten ere beraiek informatuko ditugu. Beno, azken ondorio gisa aipatu nahiko genuke, gure ustez, ikastetxe batean parteide desberdinak tinko lanean arituagatik, inondik inora ez dela berehalakoan lortzen. Gaur egunean hemen atzo horrei buruz talde txikitan eta hitz egin genuen, euskara ikastea eta zabaltzea eta ez dago modan. Baina ez da ezinezkoa, guk uste dugu, gauza berriak probatuz, hanka sartuz, batez ere akatsetatik ikasiz, eta gero egunerokotasunean jakina, isilean, lanean jardunez, pixkana gure erlauntze hori ez diz betetzen hasia dela. Oantik ez diogu altzari jarri, baina noiz baite altza jarri eta etxeetara ez dira iritsiko denaren itxaropenean, hortxe ilusioz lanian jarraituko dugu. Bukatuko dugu eskerrak emanez, zeregin hontan lagundu diguten pertsona ez da, izanegu izugarri ez jakinak ginez, 6 lagun berriak, eta pertsona bat baino gehiagok lagundu gaituzte honetan. Batetik eskerrak Iñaki Biaini, jardunaldi hauen antolatzaile denari, eozin uskeringatik ate joka inguratu gatzaizkionean, beti beso zabalik hartu gatiulako. Bestetik eskerrak baita ere, Oiartzungo Haurtzaro ikastolako Kristina Boan eta Maider Lekuonari, beraien urtetako lan mardulari esker, erlauntz astun horren tapa altxatu eta beraien gelaskak erakutsi dizkigutelako, gero guk gure errealitate konkretura aplika genezan. Eskerrak baitere udalari eta guraso elkarteari ekonomikoki honetan laguntzagatik. Azken gauza esan nahi nuena zen, azkenean gure euskera talaiak, idoiak esaten duen bezala, emaitzak, oantxe hasi berria gera edo, baina garrantzitsuena da gure lana sistematizatuta dagola eta bide batean hasi gerela. Bai gurasoak, bai eskola ere, bide berdinetik gabiltzala. Orduan, ez galdetu ia gure aurrek guain derrepente denek euskeraz hitz egiten duten, ez dute egiten, baina bide hortan gaude eta bide egokian, eta batez ere sistematizatuta egonta, hoi da meritu handiena. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, ezti eta goxo aurkezteatik denbora sustuxago gabiltza, egia esan behan du xegoara zigea,